Jakitia munduari so, hementik Euskal Herritik nola munduari begiratzen zaion, eta badugula hemen ikuspegi bat ere, ikuspuntu bat, eta geho senditzia ere sibero punta arte, hor bihotz bati konektaturik izaten ahalgiela, eta hoi maite dut. Naiz eta siberora nekez heltzen den paperezko berria. Aitak Dona Paule pausatzen den aldi oro erosten du eta altxor bat bezala ekartzen du etxera egiaan. Urbiltzen dizkit gauzak, bai, zinez urbiltzen dizkit, maite dut hori gure berriak ere egiten duten nola pasatzen diren berriatik guri bueltatzeko eta hori hainitz maite dut. Bai. Berria, zuk badakizulako.